Right? So, yes, good morning, everyone. Egunon, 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 ikerketa zentro bateratuaren taldearen izenean. Eta gustatuko litzaidake eskerrak ematea antolatzaileei, gonbidatu nautelako, eta gainera aukera eman baitigute ikuspegi orokor bat, eta IZB-ren bakardaderen arloko eskuartzei buruz egin dugun azterketaren gaur arteko ondorio nagusiak aurkezteko. Eta ezagutzen ez duzuen ontzat gure erakundea labur-labur esango dizuet, ikerketa zentro komuna Europako batzordearen barneko ikerketa zentroa dela. Eta probetan oinarritutako aholkularitza zientifikoa eta Europar Batasunaren politika babesten ditu. Gaur ekitaldi honetan zientzialari sozial gisa parte hartzen dut, gaurko eztabaidari dagozkion elementuen berri emateko. Hona hemen nire aurkezpenaren gai zerrenda. Lehenik eta behin, labur-labur aurkeztuko dut gure zentroak bakardadeari buruz egin duen proiektua. Uste dut oso interesgarria izango dela entzuleentzat, gaur hemen bildu diren entzuleentzat. Ondoren bakardaderen aurkako esku hartzei buruzko gure zentroaren azterketaren elementu nagusiei buruz hitz egingo dut. Orain arteko zenbait ondorio barne, noski. Eta gainera nire hitzaldia amaitzeko, etorkizun hurbilean zer datorkigun o zer etorriko den aipatuko dut. Bueno, gauza asko benetan emozionanteak eta ziur nago interesgarriak izango direla hemen elkartu zareten guztiontzat. Bueno, lehenik eta behin denok orrialde berean egon gaitezen eta puntu berean egon gaitezen, utzi dazue lehenik eta behin bakardadearen kontzeptua definitzen, mundu guztia ados egon dadin eta gaizki ulertuak saihesteko. Bakardadea sentimendu subjektibo ikaragarria eta deserosoa da. Eta gizarte interakzioaren kalitatean eta kantitatean asebete gabeko premia gisa definitzen da. Hori dela eta batzuetan zaila da bakardadean neurtzea, naiz eta inkestetako galderetan oinarritutako eskalak egon daude. Beraz, horrela definituko genuke bakardadea. Inork galderarik badu honen inguruan, noski planteatu ditzakezue eta saiatuko nintzateke auzi hauetan gehiago sakontzen, baina orain besterik gabe aurkezpen laburtu bat egin nahi dut. Beraz, beste alde batetik, sensazio hori esperimentatu dezakegu baita ere isolatuta ez gaudenean fisikoki. Beraz, garrantzitsua da nabarmentzea bakardadea senti daitekeela isolatuta ez dagoenean ere, hortik dator bakardaderen eta isolamendu sozialaren arteko aldea. Gainera, bakardadea unibertsala da, edozein pertsonari eragin diezaioke, adina, sexua, estatus sozioekonomikoa eta bar gora bera. Eta gainera, garrantzitsua da azpimarratzea, karga badela, bakardadea osasun eta gizarte karga handia da, izan ere ikerketak erakusten duenez, bakardadeak ondorio ugari ditu norbanakoaren osasunean, baina baita gizarte kohesioari eta komunitatearen konfiantzari ere eragiten die. Eta, beraz, garatzen ari gara proiektu bat, bakardaderen inguruan, gure zentroaren barruan, ikerketa zentro bateraturen barruan, eta ondoren azalduko dut. Beraz, gure zentroaren txosten baten araberan, 2021 argitaratu zena, 2020ko lehen hilabetean, Europarren 25% adierazi zuten bakarrik sentitzen zirela denboraren erdia baino gehiago. Zifra hori 2016koarekin alderatzen bada, orduan Europar Batasuneko herritarren 12% bakarrik sentitzen zen bakarrik denbora erdia baina gehiagoan. No, jakina, COVID-19 pandemian izandako urruntze sozialak eta itxialdeek lehendik zegoen arazoa areagotu besterik ez dute egin. Naiz eta denok sentitu garen bakarrik gure bizitzako uneren batean,
erregistratu ditugun bakardade mail hauek benetan kezkagarriak dira. Zergatik axola behar digu honek bakardadeak? Zergatik hartu barko genituzke kontuan zifra hauek? Ikerketak erakusten du arrazoi asko daudela bakardadeak arduradun politikoen arreta merezi izateko. Beraz, kontutan hartu beharreko auzia iruditzen zaigu bakardadea, gainera hainbat osasun arazorekin lotzen da, eta horren ondorioz, pertsona gizartearekiko loturarik gabe senti daiteke, eta ez dira hain motibatuta egoten jarduera zibikoetan parte hartzeko. Zer egin daiteke Europako politikaren esparruan 2021ko udan, Europako Parlamentuaren ekimenez, gure zentroak, enplegu gizartegai eta gizarteratze zuzendaritzan nagusiarekin lankidetzan, Europar Batasuneko bakardaderen jarraipena egiteko proiektu berri bat jarri zuen abian. Helburua proba eta ezagutza gehiago biltzea da. Bakardadea bultzatzen duten faktoreak hobeto ulertu ahal izateko. Baita hoiek osasunean eta gizartean dituzten ondorioak ere bakardadeari eta gizarte isolamenduari buruzko erabakiak hartzen laguntzeko. Suika lehendakari ordeak berak gertutik jarraitzen du proiektua berak esaten duen bezala eta hitzez hitz aipatzen du bakardadearen eta gizarte isolamenduaren arazo konplexu eraginkortasunez heltzeko lehenik eta behin erabat ulertu behar ditugu. Proiektuak hainbat jarduera biltzen ditu eta berala itzuliko gara horretara aurrerago eta aurrera ikusia dago 2024an amaituko direla. Beraz, zeintzuk dira proiektuaren elementu nagusiak? Asko dira, beraz, hasiko gara esaten. Hau dela, Europar Batasuneko osoko bakardadeari buruzko lehen datu bilketa. Landa lana 2022aren amaieran egintzen. Emaitzak laster argitaratuko dira. Eta aurrerago ere gustatuko litzaidake xetasunen bat ematea honen inguruan. Gainera aipatu nahi dut, bakardaderen jarraipena egiteko web plataforma bat sortu dela Europar Batasunaren barruan. Eta gainera aipatu nahi nuke, bakardaderi buruzko analisi bibliografikoak, txosten politikoak, eta ikerketa dokumentuak argitaratu ditugula eta argitaratzen jarraitzeko asmoa dugula. Gainera, gai honen inguruan ere sentsibilizatzen eta sustatzen dugu lankidetza. Adibidez web mintegiak antolatzen ditugu, esku hartzen eraginkortasunari buruzko aditu nabarmenekin. Gainera aldizkako bilerak alderdi interesdu nagusiekin, adibidez OMS-erekin, GILC-erekin, bakardadari eta konexiori buruzko ekimen globalarekin, eta baita ere prestatuta dugu konferentzia goi mailako bat, bakardaderen inguruan, enpleguaren zuzendaritza nagusiak antolatua 2023ko ekainaren 6an aurten. Informazio gehiago emango dut honi buruz aurrera xeago. Eta gainera aipatu nahi dut, bakardaderen aurkako esku hartzei buruzko ikerketa horixe izango baita nire hurrengo diapositiben gai nagusia. Eta nola nahi ere, informazio gehiago lortzeko eta horrekin lotutako argitalpenak eskuratzeko web orria kontsulta dezakezue. Xet, hau arkituko dituzue. Ondoren, ze esku hartze egiten diren aipatuko ditut. Bakardadearen esku hartzen barruan 3 jarduera nagusi dira hain zuzen ere aterki horren azpian daudenak. Alde batetik, jadanik komentatu dudan bezala, bakardaderen aurkako esku hartzen eraginkortasunari buruzko berrikuspen bibliografikoa argitaratu dugu. Hain zuzen ere errebisio hau argitaratuta dugu gure web horrean. Gainera, bigarren elementua bakardaderen aurko esku hartzen kartografia edo mapa izan da. Eta hirugarren elementua esku hartzetan adituekin egindako elkarrizketak izan dira. 3 elementuak konektatuta daude eta baten analisiak eta emaitzek beste biak elikatzen dituzte. Sakondu dezagun orain elementu hauetan banan.
Hasiko gara bakardadearen aurkako esku hartzen eraginkortasunari buruzko bibliografia berrikuspenarekin. Ederki ba. Hauxe egin genuen bakardadearen aurkako esku hartzen eraginkortasunari buruzko bibliografia berrikusi genuen. Horretarako lan hori Bochumeko Ruhr Unibertsitateko Aline Beckerskeisekin eta Koloniako Kirolaren Alemaniako Unibertsitateko Susan Bucherekin lankidetzan egin zen. Ikuspegi zientifiko bat eman nahi geniolako ikerketa honi. Hain zuzen ere bakardaderen garrantzia eta isolamendu sozialaren inpaktua aztertzeko. Eta baita ere, esan dudan bezala, Aline Beckersekin parte hartu zuen. Guztia aurkitu dezakezue gure web horrian. Eta nahi izan ez gero, jetxi. Gainera, galdera funtsezko bat zegoen erantzun nahi genuena berrikuspen bibliografiako hau egiterakoa. Hau da, ea benetan eraginkorrak diren esku hartzeak bakardadea murrizteko eta baiezkoa bazen erantzuna zen motatakoak ziren. Horregatik, berrikuspen orokor bat egitea erabaki genuen lotutako literaturaren sintesi mailarik altuena. Beraz, zeuden probak aztertzen ari gara, eta ia berrikuspen sistematikoren eta meta-analiziren emaitzak labur bildu ditugu diapositiban erakusten den triangeluan bezala. Hori izan zen ikuspegia eta erabili genuen metodologia. Garrantzitsua da, esku hartzea hitz egiten dugunean, ulertzea zer den esku hartze bat. Eta zentzu horretan, harrigarria bada ere, azterlan batek ere ez zuen esplizituki definitu bakardadearen aurkako esku hartzea zer den. Harrigarria bada ere esan dudan bezala. Ondorioz, hauxe egin genuen pertsona bakartiei zuzendutako neurrien eraginkortasuna ebaluatu zuten azterlanetan zentratu ginen. Bakardadea arinduz haien ongizatea eta haien bizikalitatea hobetzeko bakardaderi aurre eginez. Halare batzuetan biztanleri hartzailea ez dago argi. Ez dakigu norentzat den eta horrek prebentzio eta arintze estrategiak konbinatzea ekartzen du. Eta bigarren urrats gisa, baliagarria da ulertzea ze esku hartze mota dauden bakardadearen aurka. Hainbat esku hartze mota proposatzen dira bibliografia zientifikoan, eta zenbait azterlanek hoien eraginkortasuna aztertu egin dute. Bakardade egoera hoiek arintze aldera. Diapositibako kuadroak hainbat egilek proposatutako esku hartze moten kategorizazioak laburbiltzen ditu. Hau da, arlo akademikoko proposamenak dira, baina adibide ezagunenetako batzuk baino ez ditut erakusten, baina ez dira datu exhaustiboak edo guztiz zehatzak, beste kategorizazio batzuk ere proposatu baitira torren inguruan ikertzen jarraitzen baita, beraz besterik gabe adibide ezagunenak jarri dizkizuet. Gainera bakardaderi aurre egiteko esku hartzeak polifazetekoak izaten dira, eta hainbat mailatan gertatzen dira, kategoria desberdinetakoak eta hoien faseartekoak izan daitezkelarik. Nabarmendu nahi nuke gure azterketarako ez dugula esku hartzearen kategorizazio espezifikorik erabiltzen. Bibliografia laburbildu genuen eta esku hartzen eraginkortasuna aztertu genuen talde hartzaile eta esku hartze mota desberdinentzat. Adibidez, gure lanean komunitatean oinarritutako esku hartzeak aurkitu ditugu, bakardadeari heltzeko ikuspegi zabalagoa eta integratuagoa dutenak. Hala ere, oinarri komunitarioko esku hartzeen kasuan, ebaluazioa zailagoa da. Eta horregatik, ikerketa diseinatzeko egokiak diren esku hartze espezifikoetan mugatu eta gotan oinarritzen dira azterlan asko. Kasu honetan, ikerketaren eta errealitatearen arteko nolabaiteko dekalaxea edo
deskonexioa ikusi dugu. Zail delako ebaluatzea esku hartze mota batzuk. Hirugarren urrats gisa gure lanean garrantzitsua izan zen jakitea nola neurtzen den esku hartzen eraginkortasuna. Eraginkortasuna neurtzeko nazioarteko arauak ditugu, nazioarteko estandarrak alare ez dira aplikatzen bakardadearen aurkako esku hartzei buruzko egungo ikerketan. Beraz, izan badira, baina praktikan eraginkortasuna hainbat ikerketa diseinuren bidez ebaluatzen da. Eta horregatik izan ditezke bai kualitatiboak, adibidez, parte hartzaileen arteko galdetegia izan daiteke, baita ere kuantitatiboak, adibidez esku hartzearen aurretik eta ondoren talde bakar baten emaitzak alderatu daitezke. Horrela egin daiteke. Eta gure berrikuspen bibliografikoan eraginkortasuna ebaluatzeko ikuspegi kualitatibo eta kuantitatiboa aplikatzen zuten azterlanak sartu genituen. Hau da eraginkortasuna neurtzeko orduan. Eta gure irismena ikerketa diseinu espezifiko bat aplikatzen duten azterlanetara mugatzeak egungo literaturatik sortzen diren funtsezko ikuspegiak galtzera eramango gintuzke. Horrela, bakardadea murrizteko eta norentzat funtzionatzen duen ulermena mugatuz, horregatik kontutan hartu genituen ikerketa diseinuak. Gainera, kontutan hartu behar dugu, ausazko saiakuntza kontrolatuak, gehiegi simplifikatuz esku hartzearen eraginpean dagoen talde baten emaitza eta esku hartzearen eraginpean ez dagoen talde baten alderatzen dira, eta esku hartzen eraginkortasuna egiaztatzeko urrezko patroia izaten dira. Baina oso azterlan gutxik aplikatzen dute tresnau, entsegu eta errore ausazkoen proba. Zer ikasi dugu berrikuspen honetatik bakardadearen aurkako esku hartzen eraginkortasun orokorrari dagokionez? Ara, lehenik eta behin, berrikuspen sistematikoetan eta meta-analisietan esku hartze gehienek bakardadearen murrizketen berri eman zuten eta eraginkorrak izan ziren bakardade sentipen hori uxatzeko. Albistea pozgarria da, bai zerbitzu hornitzaileentzat, bai erabiltzaileentzat eta noski finantzatzaileentzat. Hala ere, ondorioak oso heterogeneoak dira talde hartzailearen eta esku hartze motaren arabera. Oraindik ez dakigu ze esku hartze diren eraginkorrenak, ez da norentzat ere diren eraginkorrenak. Eta hori gertatzen da informazioa oraindik ez dugulako osorik. Zeintzuk dira emaitza nagusiak hartzailei dagokionez? Aztertutako azterlan gehienek adineko helduei buruzkoak dira. Hau da, helduen ingurukoak eta ondorioztatu dugu esku hartze gehienak eraginkorrak direla bakardadea murrizteko orduan adineko pertsonengan. Adin talde horrentzat, ikerketa berrienek teknologian oinarritutako esku hartzeetan oinarritzen dira. Esate baterako tabletak erabiliz, sare sozialak, nolabaiteko konexioa sortzeko, harremanak eragiteko, kontaktuak berrartzeko adiskidetasunekin, kontaktuan egoteko familiarekin. Ikusten dugu, hala ere, emaitza desberdinak, eraginkortasunari dagokionez teknologia erabiltzeko moduren arabera. Adibidez, komunikabide sozialek bakardadea murriztu dezakete dauden harremanak hobetzeko eta sare sozialak zabaltzeko erabiltzen direnean. Hau da pertsonak jadanik sare bat duenean. Baina bestalde ingurune sozialak bakardade maila handiagoarekin lotzen dira mundu errealeko jardueretara leku aldatzen direnean, nolabait esateko. Hau da, ordezkatu egiten direnean kalean egin ditzakegun jarduera gure etxetik ateratzen garenean. Orduan, ematen du denbora gehiago pasatzen dugula pantailaren aurrean. Eta ikusten dugu ere, beste talde hartzaile batzuk ez daudela ondo ordezkatuta bibliografia. Adibidez, oso azterketa gutxi egin dira haur eta nerabeen inguruan. Adintalde horretarako, eskura dagoen bibliografiak erakusten du esku hartze mota desberdinak
eraginkorrak direla. Baina, diodan bezala bibliografia oso urria da, kasu honetan, haurretan erabeen inguruan. Eta esku hartze motari dagokionez, zeintzuk diren emaitza nagusiak berrikusitako literaturaren arabera, badirudi tratamendu psikologikoko esku hartzeak, badibidez entrenamendu kognitibo soziala, eta gizarte laguntzako esku hartzeak, adibidez kontaktu erregularrak, arreta edo konpainia eskaintzea, etorkizun handia duten ikuspegiak dira adin taldeetan bakardadea murrizteko. Sare sozialen erabilerak eta jarduera sozialen estimulazioak ere bakardadearen murrizketan eragina dutela erakusten dute. Naiz eta inpaktua edo eragina txikiagoa izan. Ez dugu alderik aurkitu ingurune individualen eraginkortasuna globalean, talde ingurunen aldean edo haiekin konparatuz. Hau da, esku hartzea pertsona individual bati zuzentzen zaionean edo talde bati zuzentzen zaionean. Hala ere, berrikusitako literaturatik abiatuta, ezin da esku hartze mota baten nagusitasuna identifikatu. Hau da, eraginkorren den bat besteekin konparatuz. Lehen komentatu dudan bezala esku hartzeari buruzko informazio asko falta da. Eta horrek eragotzi egiten du eraginkortasuna ote dagoen bera bat ulertzea. Hala ere, bai atera ditugula ikaskuntza batzuk, ondorio nagusi batzuk eta haien berri eman nahi dizkizuet. Berrikuspen honen kasuan hainbat hutsune identifikatu genituen ikerketan. Batez ere bakardaderen aurkako esku hartze gehienak banakako eta harremanezko esku hartzeetan oinarritzen zirela ikusi genuen. Eta gutxiago dakigula ze eraginkortasun dagoen maila komunitarioan, gizarte mailako esku hartzen eraginkortasunean, bai eta inguru espezifikoei buruz ere eskolan adibidez. Baita ere berrikuspenearen barruan bakardadearen eta haren eraginkortasunaren aurkako esku hartzeak ikertzen dituzten argitalpenetan eskuragarri egon beharko luketen elementuen zerrenda proposatzen dugu. Gure ustez gehienak falta dira. Eta horregatik ebaluazioak hobetzeko hauxe behar dugu ikerketa sistematikoagoa eta kalitate handiagokoa. Eta helburu horretarako ebaluazioetarako jarraibide espezifikoak ezartzeak ze esku hartzen mota diren eraginkorrak eta norentza diren hobeto ulertzen lagunduko liguke. Beharrezkoa da epe luzerako jarraipena egitea eta hobeto ulertzea bakardadearen aurkako esku hartzen iraunkortasuna. Adibidez, ekimen bat jartzen da eta urtebetera ebaluatu dezakegu ze gertatu den. Ze aldatu den? Zer aldatu den oinarrian esku hartzeetan pertsona hauengan, bakardadego erantzeuden pertsona hauetan garrantzitsua da epe luzea ere sartzea, garrantzitsua da ere eskalatzea ikustea zer ari den funtzionatzen. Eta horretarako beharrezkoa da informazioa trukatzea, zerbitzu hornitzaileen eta erabiltzaileen artean, baita ikertzaileen eta arduradun politikoen artean ere bai, jakina. Eta azterlanetatik ondorioztatzen da hainbat inplikazio politiko badaudela. Berrikusitako literaturan oinarrituta, gure iradokizuna da herrialdeei egiten diegun atalase txikiko ikuspegi sorta bat eskaintzea. Talde hartzaileen beharretara eta sarbide bide simplifikatuak dituzten egoeretara egokitzeko. Bakardadea pairatzen duten pertsonen parte hartzea sustatzeko eta aldi berean estigmatizazioa saihesteko. Gainera, epe luzerako planteamenduak hobetsi egin behar dira unean uneko neurri puntualak baino. Nazio maila estatalean, nazio mailan, eskualde mailan ikuspegiak faktore kulturala kontuan hartu behar dituzte. Hau da, herrialde batean funtzionatzen duenak beste batean ez funtzionatzea gerta daiteke.
baita arrisku talde espezifikoei zuzendutako esku hartzeak ere. Eta zehatzei ere azkenik, baina ez horregatik garrantzi gutxiagokoa, funtsezkoa da ebaluazio sistematikoa bultzatzea. Funtsezkoa iruditzeko jakin behar dugu esku hartzeak funtzionatu duen edo ez. Berrikuspenak literatura akademikoaren ikuspegi orokorra eskaintzen du esku hartzen eraginkortasunari buruz. Baina jakin eta ulertu nahi genuena zen, zer ari zen gertatzen tokian bertan bakardadeari aurre egiteko orduan. Horregatik, Europar Batasunean bakardaderen aurka dauden esku hartzen inventarioa edo zerrenda egitea erabaki genuen. Eta nik aurkeztuko dudana orain degustazio txiki bat besterik ez da. Izka-mizka batzuk besterik ez dira. Garrantzitsua da ezagutzea nola aurre egiten zaio bakardadeari Europar Batasunean, garrantzitsua da. Baina mapa honek ere profesionalekin praktika partekatu eta esku hartzeak diseinatzen eta gauzatzen lagundu nahi du. Beste arrazoietako bada ulertzea nola zer ari den funtzionatzen eta nola bakardadeari aurkako borrokan eta baita ere egon daitezken hutsuneak antzematea da. Azken helburua izanik politikak egitea. Politika informatuak hain zuzen ere. Nola egin dugu mapa hau bakardaderen aurkako ekimenetan? Batez ere interneteko ikerketa dokumental bat egin dugu. Horretarako webetan oinarritu gara. Hasieran herrialdeko hizkuntzan gako hitzak erabiltzen ditugu. Eta hurrengo urrats gisa esku hartze batek bestera eramaten zuenez, txosten garrantzitsu batek zenbait esku hartzea aipa zitzake. Esan dezakegu sormen maila altua izan genuela adimena nahiko irekia ikerketa lan hau egin ahal izateko. Eta hemen azpimarratu nahi dut esku hartzearen definizioa eta berrikuspen bibliografikoan aplikatutakoa desberdinak direla. Guk bakardadari heltzeko helburu espezifikoa duten esku hartzeak kontuan hartu genituen. Adibidez, COVID-19 pandemiarekin lotutako esku hartze puntualak ez dira mapa honetan sartzen. Eta gainera osasun mentaleko eta sozialeko gaia jorratzen dituzten eta esku hartzeak sartzen dira. Bakardadean implizituki eragina dutenak, adibidez hartze aktiboko ekimenak. Izan ere, erakundek estrategikoki aukera dezakete bakardade terminoa erabiltzea saiestea, estigmatizazioa saiestu ahal izateko, hori kontuan hartu behar izan genuen. Eta gainera oso kontuan izan genuen ekimen horiek baztertzeak bakardaderi heltzeko praktikei buruzko funtsezko informazioa galtzea ekar lezakelako. Eta mapa honetan ez daukagu zerrenda osoa egiten diren esku hartze guztien zerrenda zehatza ezinezkoa litzateke. Baina horietako kopuru adierazgarri bat sartu dugu. Aurrerago ikusiko ditugu. Eta gainea badakit gaur goizean bertan bakardaderen aurkako esku hartze gehiagoren berri izango dugula. Eta pozik gehituko ditugula datu basea eguneratzen dugun bitartean. Noski. Eta esku hartze gehigarriren bat baduzue, eta nahi baduzue gure datu basean sartzea, gure mapan, jar zaitezte gurekin harremanetan, helbide elektroniko batean, eta horrela guk sartu ahal izango dugu hurrengo eguneratzean. Ederki, egindako lan honetan repositorioa online dago eskuragarri, errepositorio hori bizia da eta horrek esan nahi du aldian eguneratu egiten dugula. Eta identifikatutako esku hartze guztien zerrenda jasotzen du bai herrialdeka, talde hartzaileka, esku hartze mota ere bai, erakunde mailak egin duen,
zeinek jarri duen martxan programa, eta klik egiten dugunean interbentzio batean, informazio gehiago agertuko da eskuinan, hemen ikus daiteke eskuinaldean. Eta baita ere, esteka bat agertzen da web horri ofizialera, esku hartzearen gain klik egiteko, edo erabilgarri dauden beste baliabide batzuen berri izateko. Gainera, estatistika deskribatzaile erraz batzuk ere baditugu. Adibidez, 328 ekimen ditugu mapeatuta. 297 agenteren eskutik, eragilenen eskutik, eta esatu dudan bezala, errepositorio hau ez da erabateko, ez da zehatza, oztopo linguistikoak argitu ditugu, noski, webean oinarritutako ikerketarekin identifikatutako zailak diren eskala txikiko ekimenak ere daude, eta berriz ere aipatu nahi dut, ikusi dugula esku hartze gehienak adineko helduei zuzentzen zaizkiela. Hau da, identifikatutako esku hartzen 10% baina gutxiago gazteei zuzenduta daude. Horrek kezkagarria da gazteen bakardadeari buruzko ikerketa eta horrek nerabentzat epe luzera dituen ondorioak kontutan hartzen badira. Eta gainera, erakunde motari dagokionez aipatu nahiko nuke esku hartze gehienak gobernuz kanpoko erakundek egiten dituztela. Pertsonak harremanetan jartzen dituzte esku hartze mota ezagunekin eta ondoren baita ere ikusten dugu, hainbat aldiz esan dudan bezala, adineko helduei zuzenduta zeuden eta bakardadea eta gizarte isolamendua oso lotuta dauden egoera horietan. Eta gainera ikusi genuen pertsona konektatzea esku hartze askoren elementua izan zela. Beste talde hartzaile batzuei zuzenduta. Askotan oso zaila zen kategoria bakar bat esleitzea esku hartze batin. Gainera, esku hartzen hainbat adibide ditugu, mapeatu ditugunak, hemen ditugu adibide batzu pantailan. Adibidez, Frantzian Pobeko hiriak bere plana du bakardadearen aurka. Eta adibide ona da bakardadeari nola heldakioken udal mailan, komunitateri eskaintzen zaizkion zerbitzu publikoen ikuspegi integratzaile baten bidez. Adibidez, Bartzelonan bakardaderi aurre egiteko beste udal estrategia bat jarri dute abian, ekintza plan batekin eta epe jakin batzuekin. Bueno, ez dut horri buruz xetasun handirik emango, badaki delako Bartzelonako ordezkariak gurekin daudela gaur. Eta hiriaren bakardaderen estrategia hitz egiten zingo dikutelako urrengo panelean. Eta gero dugu adibidez ekimen bat Finlandian, Helsinki misio du izena, banakako ingurunean bakarrik dauden pertsonei laguntza psikologikoa eskaintzeko. Gobernu erakunde bada, gobernuz kanpoko erakunde bada, ere beretan joinaz, gazteen bakardaderean nokoko borroka egiten duen GKE bat da, talde ikuspegia erabiliz, eta parte hartzaileen gizarte trebetasunak indartuz, Danimarkan, Bolberg online foro bat dugu, non erabiltzaileek interes komunetan oinarritutako harreman sozial eta komunitate berriak sor ditzakete. Eta gero dugu, abian dagoen proiektu bat, Rezetas du izena, helburua bakardadea murriztea da naturan oinarritutako gizarte preskripzioa aplikatuz. Hainbat herrialdetan daramate aurrera. Zer ikasi dugu orain arte gure mapatze ariketatik jakin dugu Europar Batasunean askotariko esku hartzeak daudela bakardaderen aurka. Gehienak adinekoei zuzendutakoak eta gehienetan gobernuz kanpoko erakundek egindakoak. Eskala txikiko esku hartze asko dira identifikatzen zailak direnak eta gainera oztopo linguistikoak egoten dira, gainditu ezin ditugunak, esku hartzea konplexuak eta polifazetekoak dira. Kategoria desberdinetan sailka daitezkenak. Gainera, gaztei zuzendutako esku hartze gutxiago daude. Eta gainera ikusi dugu ekimen batzuek parte hartzaileen artean bakardadean murrizteko orduan duten eraginkortasuna ebaluatzen dutela. Metodo kualitatiboen edo kuantitatiboen bidez. Eta gero gaina ikusi dugu GKEei interesatzen zaiela esku hartzeak ebaluatzea. Baina kasu batzuetan finantzaketarik ez dagoenez hori ez da posible izan. Eta gustatuko litzai guke berriz ere azpimarratzea ze garrantzitsua den ebaluazioa sartzea gure politika barruan. Eta gure azken elementua
eskuartze analizio honen barruan, bakardaderen aurkako eskuartzen gure azterketaren hirugarrena eta azken elementua adituekin egindako elkarrizketak dira. Elkarrizketa hauek 2022ko udan egin ziren, 26 adituri egin genizki. Zergatik erabaki genuen elkarrizketak hauek egitea adituekin? Bibliografian oinarrituta, oraindik ere zalantza asko daudelako, eta probak egiteko lekua gelditzen dela uste dugulako oraindik. Gainera, egunero bakarrik lan egiten duten aditu batzuekin hitz egin ondoren, konturatu ginen balio erantsia eman zezaketela tokian bertan iritziak eta esperientziak zuzenak biltzeak. Enaiz orain xehetasunetan sartuko metodologiaren inguruan, baina lehenik eta ben esan nahi nuke definizio bat egin nahi izan genuela aditua definitzeko. Beraz, gure aditu definizioa bakardaderen aurkako eskuartzeak diseinatzen edo gauzatzen dituzten sektore guztietako profesionalak dira. Hau da, beraz, bakardaderen aurkako eskuartzeetan tokian bertan lan egiten duten pertsonak dira. Online egin ziren elkarrizketa erdi egituratuak eta gure azterketa metoda gaikako analisia izan zen. Datu kualitatiboen barruan esanahi ereduak identifikatu aztertu eta interpretatzeko aukera ematen duena. Eta zer jakin nahi genuen elkarrizketa hauen bitartez? Bueno, alde batetik, nahi genuen pertsona hauen iritzia jakin, eskuartzetan parte hartzen duten pertsona hauen iritzia, ze faktore izan ditezken garrantzitsuak. Eta gainera interesatzen zaigun jakitea ze erronkaekin erkutzen dituzten, nola gainditzen dituzten, eta jakin elkarrizketek aukera eman zuten norberaren eskuartzeak hobeto ezagutzeko. Eta horietako asko mapatze ariketaren bidez bilduta genituenak. Eta elkarrizketatutako pertsonei dagokienez, laginan 26 pertsona zeuden, Europar Batasuna osoan, baina ez estatukide guztietakoak. Europar Batasuneko estatu batzuetan ez genituen elkarrizketak egin. 18 emakumeak ziren eta 8 gizonezko. Eta gure helburua etzen lagin zehatz bat izatea, baizik eta ezagutza sakonak biltzea eskuartzearen arrakastari laguntzen zioten ezaugarriak ulertu ahal izateko. Elkarrizketatuak hautatzeko gure planteamendua eskuartzearen hartzailea zen taldean oinarritu zen. Eta pertsona gehienak, aditu gehienek, eskuarte hartzetan lan egin zuten, baina beti adinekoekin. Eta lan eraginkor bat egin genuen gazteken eskuartzek egiten zituztenekin ere elkarrizketatzeko. Eta informazio asko bildu genuen oso interesgarria, oraindik ere lanean ari gara jasotako informazio guztia aztertzen. Berroen orrialde inguru ditugu, transkripzioa eginda ditugu, ikuspegi interesgarri askorekin transkripzioak egin baititugu. Eta barkatu baina konexioa galdu dugu. Itzuli da, izlaria. Bi gai ditugu, garrantzitsu eta identifikatu ditugunak, behin eta berriz aipatu zirenak elkarrizketa hauetan, eraginkortasunari buruz hitz egiten zenean eskuartzean. Alde batetik, hitz egiten zen konexioaz, ze garrantzitsua zen, erabiltzailearentzat entzuna izatea, laguntza jasotzea, hau da pertenentzia sentimendu bat sortzea, jakitea, ez zeudela bakarrik beren bakardadea. Eta baita ere azpimarratu behar da inklusibotasuna, hau da inklusibitatea, ze garrantzitsua den estigmatizazioa saihestea, eta ze garrantzitsua den komunikazio inklusibo bat egitea, eta programa jarraitzeko erraza izan behar duela, eta guztiontzat doakoa izatea noski. Bada beste arlo bat, asko eztabaidatu zena, adituen aldetik eta zerikusia zuen norberak bere kontu egiten zuen lanari buruz. Hau da parte hartzaileak zer egin dezakeen bere kabuz. Hori funtsezkoa da. Zehaztea ze eraginkortasun lortzen dugun esku hartze batean. Horretarako erabiltzaileak
prest egon beharko luke bere bakardade egoera onartzeko, prest egon behar du gainera laguntza hori jasotzeko, emozioak prozesatzeko, esperientzia zailak kudeatzeko, beste funtsezko gai bat izan zen konfiantza sortzea. Hau da, esku hartzean konfiantza sortzea, ekimen puntualen ordez epe luzerako koherentzia eta ikuspegiak izatea, esku hartzean norbanakoen beharretara egokitzea, eta bideratzaileen zergina ere. Horiek dira elementu batzuk azpimarratu ahal izan ditugunak, ekimenen barruan, ekimen eraginkorren barruan, baina lan hau egiten jarraitu nahi dugu, aztertzen jarraitu nahi dugu informazio guztia nolabait aztertzeko. Eta garrantzitsua da gainera informazio hau lortzea, oinarrizko eta oinarritutako informazioa gure esku hartzetan erabili ahal izateko eta benetan eraginkorrak izan daitezen. Garrantzitsua da gainera elementu kuantitatibo eta kualitatiboak izatea. Adibidez, konfiantza sortzea eta pertenentziaren sentimendua ere areagotzea. Hau da, zailagoak izan litezken ebaluazio kuantitatiboagoetan iristeko. Eta horrek lagundu zigun ulertzen ze bakardade egoerak egon daitezken gure inguruan, adibidez adineko pertsonekin lan egiten duten profesionalek gehiago nabarmendu zuten harreman sozialak eraginkortasunerako duten garrantziak. Gazteekin lan egiten du profesionalek berriz gizarte trebetasunak eta bakardadearen beste arrazoi batzuk landu zituzten kontaktu sozialetik harago doazenak. Garrantzitsua izan da baita ere hainbat herrialdetako informazioa jaso ahal izan duguna eta gainera ikusi ahal izan dugu kultur faktoreak inpaktua duela eta horrela definitu ahal izateko gure interbentzioak. Gainera, kasu guztietan azpimarratu egintzen esku hartzea koordinatuta egon behar dutela, kolaborazio barruan egin behar dela. Hori oso lotuta dago esku hartzearen arrakastarekin, baina baita bakarrik dauden pertsonen artean konfiantza sortzearekin ere. Gainera, asko ikasi genuen ebaluazioan inguruko ikuspuntu eta esperientziai buruz. Esku hartzea batzuek ebaluazio metodo oso zorrotzak erabiltzen zituzten. Eta beste batzuek berriz aldaketak ikusten zituzten parte hartzaileen portaeran edo zuzeneko informazioa jasotzen zuten. Beraz, hori guztia kontuan hartzekoa. Lan horrek aurrera jarraituko du eta herrikaz gaude aurrerago zuekin emaitzak gehiago partekatzeko. Esan dudan bezala lehen ekainaren 6an Europako Batzordeko Enplegu Gizarte Gai eta Gizarteratze Zuzendaritza Nagusiak goi mailako konferentzia bat egingo du Bruselan. Konferentzia online izango da ere bai eta amaiera emango dio Europako Parlamentuaren bakardadeari buruzko proiektu pilotuari eta Europako Batzordearen ikerketa zentro bateratuarekin batera gauzatutakoari. Eta beraz, emaitzak eta ondorioak emango ditugu bertan, parte hartzera gonbidatzen zaituztegu, ekitaldiak formatu hibridoa izango du esan dudan bezala, eta beraz, hemengo helbide honetan izena emateko aukera izango duzue. Eta konferentzia honetan adituak izango ditugu, akademikoak izango ditugu, goi mailakoak, hainbat disiplinatakoak, bakardaden ingurakoak, baita ere arduradun politikoak izango ditugu, baita ere saio bat izango dugu esku hartzeetan lan egiten duten profesionalak aurrera eramango dutena, baita ere saio paraleloak egingo ditugu, bakardadearen inguruan, sare sozialak ere bertan egongo dira, eta gainera, esaten dudan bezala, saio paraleloak egongo dira oso interesgarriak beti ere bakardaderen inguruko gaien inguruan. Ni batez ere azpimarratu nahi dut, osasunari buruz hitz egingo dela, gizarteaz, eta sare sozialen inguruan. Hau da, nik uste dut hiru arloiek oso garrantzitsuak direla bakardaderi buruz hitz egiten dugunan gaur egun. Hau da, gure talde zoragarria bikaina, gure zentroan dagoena, esmaken dagoena, eta gure web horrian sar zaitezkete informazio gehiago nahi balin baduzue aurrera jarraitzeko, gure lana ezagutzeko. Eskerrik asko zuen arretagatik eta noski zuen esku nago edozen galdera balin badago. Eskerrik asko. Elizabeth, benetan interesgarria izan da eta oso erabilgarria izango da gure lanarentzat.